Etxetik irten nintzen momentuan jakine ba Guzti aldatuko zela maitasun ez beten uen etxeko logela Iundu zen bere ala zuritik beltzera Odolestatuko zeldan lagunen bezarkadak malkoz betetako amaren agurra Horritzen dut koldarren zaunken artean segundu batez Zaitzaren askatasuna gastantzen nuen bitartean Bizi naite zinean txakurren egurrak etxuten ere beldurra pizten zuen Beste piztien ganako indarra justiziaren miseriak jatera behartua Naizen honen gatik amore mateko debekua Zerrendako zenbaki bat besterik ez banaiz Gizarteko pertsona txarraren estereotipoa Herriaren gerlaria, preso politikoa Ondino ez dut ulertzen ez badut minik egin zer gatik azkenen Nueva Yorken sortzen dan histori bada 60. Hamarka bukaeran eta azken finean oinarritzen da ba, zure izena leku guztitan eta bastar guztitan ipintzen, ez? Grafitilari batzu badaude, ba bueno, ba firmatzea atatzen dena soilik edo bombardeatzea deitzen dena, ez? Edo trenak margotzea, ez? Beste batzuin muralak ite gustatzen zaion bezala, ez? Orduan ba bueno, grafitin esparrue oso zabala da eta gauza oso desberdinak egiten die, ez? Euskal Herrin adibidez, mural politikoak egondien bezala edo Irlanda leon izan duen bezala edo Mexikon bere garain muralistak lan ikentzen bezala, ez? Horrekin ez dauk harremanik rebindikazio soziopolitiko baten inguru nahi baldin magai ezketan, ez? Baina bai, rebindikatzen zuela Nueva Yorken hasi zen gazte horiek, ba, daien nortasune, ez? Azkenen, behaien izena ipintzen zuten baita gizarten behaien marka usteatik, ez? Adierazpide kulturalak edo diez ba, gizartearen erreflejo bat, eta ba, bueno, 80. Hamarkadan ikusten ziren marrazkiak ilun hauak ziren garai haiek moruan eta errebindikatiboagoak igual baita ere. Gaur egun kutsu beste kutsu bat hartu dute, baina bueno, geure herriek be bai. Laurogeiko hamarkada amaieran Gasteizen lehen grafitiak egiten hasi zirenetik, Euskal Herriko hormak, Museo Erraldoi eta Herrikoi bilakatu dira. Betidanik mugimendu jarraitu izan dena, apurka gizartean gazte eta ezain gazteen artean zabaltzen ari da. Zenbait herritan, oraindik ere, dauden oztopoa gaindituz. Horretaz mintzatzeko, grafiti munduko hainbat pertsona bildu dugu. Eurak baitira, eguneroko borroka horretan lanean ari direna. Ba, hiritan eta hola rekorri bat bazuken ja, baina herri txiki mordototan adibidez etzen, ez? Eta hoi leku guztietan pizten nahi da baita ere pixkat grafitiekiko interes, hoi, ez? Gehitzen mobitzen dan leku edo hemen da, Gasteizen. Gasteiz eta Bilbon, Donostin zailagoa da ikustea grafitia berez. La arrasate igual izan da herri txikietatik igual gehien mugitu izan da, nik uste. Herri txikixe zautzen diezen pintiorien, agaz? Dize bi, diazain. Eta gaur egun badu jendea behasainen baitare, ba grafiti jendu naz. Bai behasainen, bai orditzin, legorretan. Segun eta tokiko errealitatea, esperi mota bat ematen da, beste grafiti mota bat. Grafiti eta zizketa jendeunen ezin da bakarri mural eta zizketa egin, zerratik grafiti da firma bat eta tren bat margotzea eta dien muralak eta gauza asko die, ez? Pues, hemen Gasteizen gehiago muralak izaten dira aukera dagoelako egun oso baten margotzeko bigunetan arazoi gabe. Bilbon nahi ez metro daukatenez eta trenak eta ugari egiten dituzte pieza gehiago eta mural guztiak daude metrora, oza, metrotik ikustea zentratuta. Alde bat bai daula igual rekonozitu edo baloratuko, baina, bueno, grafitin beste zenbait alde, garai beten bezain persegitu izaten du jarraitzen, ez? Askotan igual emaldia besti baten letrak eta bizko bidegun pasei dugulako beste horrekin eta sartzen dugu horretan. Beste baten igual sartzen duzu saldi txiki bat hor paretarekin zer ikusia daukana. Zaten ez egiteke erosen hizkuntzatan. Hizkuntzak berak ez dakamugarik, orduan ba grafiti gine euskaldunak be badare.
baina sarri, ba, kanpotik etorritako adierazpide badanez, ba, batez be, grafitigile gaztetsuak, ba, datozenak atzetik, ba, ez dute erlazionatzen grafitia eta euskeraz, da, eta orduan, ba, gure nahia zan, gaztetzo hiendako jartzea eredu moduan grafitigile euskalduna. Okay. Yeah. Sein, erimoetan zein dugu nagusi tito dugu beste behin. Labana izango balitz bezala, aurka gingai bazara. Zarena, zarena gatik hipoituko zaitu nire arte martxial zaharrak. Idazteko denbora, gozatzeko momentua. Eta bueno, ikusi gendun baita be, ba, Euskal Herri mailako olako ba, grafiti lehiaketarik edo ez eguala, eta orduan esan gendun, bueno, ba, eta zehaitzik ez lehengua, ba, ba, Euskara utze zandolatu, eta, bueno, ba, grafiti gile euskaldun entzat. Beti ematen bere gandik, ateratzen den oberena, nor daunena, nor txarrena, gauzarietan ez pentsatzera, bultzatu egiten hausenak, pentsatzeko denbora, lapurtzen daude egunero ditudan problemak, asko dira, negarra, baino lehen begietan dizdira, lehertu baino lehen buru barruan jira bira. Proba daukagu baita ere spraikada.com, ba, grafitixan inguruko webgune badala, ba, euskara utzez. Eta bueno, ba, azkenengo gauzi atera duguna izan da spraikada aldizkaria, momentuz lehengo alea. Eta bueno, ba, euskalo gehiago egongo diren, eta da ba, bueno, ba, euskara utzezko lehengo grafiti aldizkaria. Eta bueno, ba, spraikada da hori da nabiltzen duena. Erantzunik gabeko galdera, itzen lapurra izatea ohitura, ni eta musikaren arteko lotura. Aleiak eta bidez margotu diren horma hoiek jarraitzen dira margotzen, berristen, eta batzuetan ba inkluso gazteendako grafiti tailerrak antolatzen dira urtean zehar, eta ja baimendutako toki batzuk esarri dira. Orduan, bueno, zuk uste dugu lantzo bat egin dugula. Aleiak eta korotako laguntzen dute. Azkenean jendeak ikusten duz egiten du jendeak, eta ez dut ikusten vandalismo zikin bat bezala, ikusten dute beste modu batean. Grafiti mundun erabiltzen hainbat elementu, ez? Baina te oso gaizki ikustazio denak, derrepente, ba, edo zin erropa markatan ikusten dituzu, ba, estetika berdinek egindako gauzak, ez? Baita telebistan azaltzen iragarkitan, kaletan, sistemak bai jakiten dola absorbitzen nola baita ilegala dan gauzoi, parte baten behitzet, ez? Eta bere egiten dut, hortik anetekin atatzen saiatzen da. Ez grafiti interesantzea dako, baizik, eta estetika hoi, ba, gaurkotasun bat daukelako adibidez, eta bueno, ba, hoi erabili behar deus altzeko. Naiz eta gero bestaldetik etorri ez, ba, ba, firmak eta txorretoiak eta bidana, adibidez esan duen kalea zikintzen dula. Eta gero, erropatan gauza berdine jazten nahi geha, ez? Horrun, kontra esanak hor ikusten ditu. Laga boga sega, zai. Ega barik egan egiten dut saiaren antxan, balantxan. Zureak ez dute pisatzen, jarri zalantxan. Zer gaitik zaudonetan, ez zaitu zinisten zenbaitunetan. Ez dakizu gerean, itoko zara gure uretan. Ez tabendetan, Pigmalion efektua. Nigan zinisten baut jasoko ditut.